Biziko manifestazioa Iruñeko Gaztelu plazan deituta zegoen, hainbat erakunde antifaxistak euren haserrea agertzeko falangea Iruñean zegoela eta aldarrikatu duten lelo nagusia faxismoaren aurrean 1000 kolore. Manifestazioa deitu dutenen artean LAB eta CGT sindikatuak, oroimen historikoaren alde lan egiten duen ahaztuak erakundeak edota baita ere arrazakeriaren aurka egiten duen SOS arrazakeria. Erran bezala, 3000 lagunek bat egin dute manifestazio honetan, eta Iruñeko erdiguneko kale nagusienak zeharkatu ostean, ordubete beranduago manifestazioa berriz ere Iruñeko Gaztelu plazan gertatu da. Eta orduan jazo diren istilu bakarrak. Izan ere, hauetariko manifestari batzuk ahalegindu dira Nafarroako Zurine plazara sartzen, eta hementxe zeuden alegia falangistak euren elkarretaratzea burutzen. Talde antifaxistek egindako protesta horren ostean dani falangeren aldekoak atera dira kalera. Bai, halaxe da falangeak hispanitatearen egunaren bezperarekin